21. mendearen bukaeran, inork ez du tabakorik konsumitzen. Eta ikasleek, jadanik, ahaztuta daukate. Rusiako dinastia. Zer egin zuten Romanov dinastia desagertzeko? Lan klasea amaitu da. Galderaren bat? Eta zer zen tabakoa? Hori jakiteko, ahaztutako gauzen liburua ireki behar da. Jendeak edozein lekutan erretzen zuen. Haurdun zeundenean, senadaben aurrean, tabernetan, diskoteketan, festa guztietan, tabakoa presente zegoen. Jantokietan, ez zen posible disfrutatzea keri gabe. Eta sinesgaitza dirudien arren, osasun ingurunean ere bai. Gaurko ikasgaia bukatuta. Ahaz dezagun tabakoa betirako.